Etakitxo Euskara Elkarteak hemen presente ditugun instituzioekin batera, ahalegin berezia egiten du zuekin, merkatariekin eta ostalariekin, gure herrian, Eibarren, euskaraz bizia ahal izateko. Gaur egun 200 gora establezimendu daude proiektuarekin bat eginda, eta 2014az geroztik, Etakitxok euskaraz primeran proiektua sortu zuenetik, hainbat ekimen eta kanpaina garatu ditu elkarteak euskararen presentzia eta erabilera bultzatzeko. Besteak beste, hainbat material prestatu eta banatu ditu. Elikagaien posterrak, tabernetarako eskuliburuak, mahai oihalak eta QR kodeak, erropa, zapata eta osagarrien posterrak, esku oihalak, azukre zorroak, euskal musika zerrendak banatzen dira tabernetan. Horrez gain, nabarmentzekoa da urte osoan zehar Euskara Elkarteak eskaintzen duen itzulpen eta zuzenketa zerbitzua. Eguneroko menuak, ohar laburrak, sare sozialetarako mezuak eta abar luze bat euskaraz izan daitezen. Mezu laburrak eta presaskoak euskaratzeko zerbitzua WhatsApp bidez ere eskaintzen du elkarteak. Kanpaina eta ekimenen artean badira 2 aipamen berezia merezi dutenak. Gilda lehiaketa dugu batetik, aurten abenduaren 10, 11 eta 12an. Eta bestetik, neguko zein udako merkealdien azokan edo faktorinean izaten da urtero Etakitxo. Bezeroengan eragiteko helburuarekin postua jartzen du bertan, ekintza ludiko erraz batekin, euskararen erabilera bultzatzeko eta sentsibilizazioa lantzeko. Ezin dugu ahaztu, eta azpimarratzekoa ere bada, azkeneko urteotan eratu den lantaldea. Eibar merkataritza gune irekia, Udaleko Euskara eta Ekonomia Sailak, Eibarko Dendari Elkartea, Gipuzkoako Merkatariak Federazioa eta Etakitxo Euskara Elkarteak osatu dutena. Lantalde hau, elkarren berri izateaz gain, elkar elikatzen da eta elkarlanean jarduten du hainbat ekimenetan. Lana koordinatuz eta erraztuz, eraginkortasuna handituz eta zabalkunde lana osatuz. Elkarlan horren adierazle dira, erosketen ibilbidea, // programaren zabalkundea edo faktorina bera.